Hori bere bada beste bat, ezta? Baserrietako jantea bere sasoi horretan hasi zen, tailerretan bere beharritzen, ezta? Baserrietako beharra mantendu, edo baserria bera mantendu, baina tailerrean beharrean, bai. Asko eta Neurri handi baten andraskoak lotzen zirelako baserrien ardureagaz, ezta? Gehien bat, bai. Eskerrak. Bai, eskerrak Andrari, bai. Orduan, eurek zaintzeuen etxia. Eta gizon eskugetorri kanpotik, eta bai, gero bierra bai, baina... Bai, klaro, baserriko bierra, klaro. Baserrizetan zer, ganaue eta beti goten zen. Andrekin godan aldan guztize, baina, klaro. Gero gizon atorte zen nien, klaro, karga bat. Egin bida, klaro. Bai. Berrizetik eta kasureko eibarrera eta bai esnek saltzen eta bendajea saltzen eta adrasko egoten zen, ezta? Bai, eta berrizen bertan bai, berrizen bertan nik iseko bat duken basarrizen bizizeten, eta egunero tortezan ez nikin, baina berrizera, onak askora. Eta gero, hastien berriken ustut zala, etorten ziren, beda eta beste emakume bat, hortuko generuaz da saltzen. Aztin berriken edo. Hori izan Andrien bierra. Etorte izan mulu baten eta karro baten ekarte bat, eta venga, aurrera. Eta jende hori mobiluten zen trenean? Bai. Trener artek bajatzen zen edo astuen edo dena lakuen, eta gero hartuen zerak. Esnik eta berduri eta hartu, eta venga, ibarrera. Hemen digenti egiten bat ibarrera juten zen.